Eguerdion Euskal Herria eta ongi etorriak txorienera. Gaur asteazkena du, eta asteazkenetan Patricia Biteli zer daukagu gurean? Betiko errezetak, asteazken tradizionalak. Bai, nik hartu duana eta txipiroiak tinta ningo ditut, tradizionala, betikoa, baina gero, sartu dira normalean beti arroza laguntzen dio, txipiroiei, baina arroza bezain ondo juten zaio pasta. Eta gaur ingo du pasta, etxian indako pasta, eta arragularekin indako pasta. Hemen behin baino gehiotan indogu, baina horretako lusatzeko dagoen gailu bereziarekin. Gaur arrabola hartuko dugu, eta horrekin ingo du pasta normala, eta gero txipiroi hauei lagunduko dugu. Izango da pasta txurixa, ez pasta beltza holan. Ez, txurixa, pasta normala izango. Salteatuko dugu gero, tintak bertara bota izan ezkero, beltza izango nuke, baina beltzegia geratuko zen dena. Ez dut horren beltza nahi. Eta gero, bakizue, bigarren errezeta bat egiten dugula beti, motzaua, eta hor, Bitelik zein dugu? Bakarra ditugu hori, betiko errezetak ospetsuak, eta nik bakaia tortilla, rosario erakoa. Hori borobila zan, borobila egiten zuten. Forma ikusiko gero zela. Borobila da, rosariokoa borobila da. Hori berezitasuna zeukan, beste batzuk ere, baina batez ere borobila eta normalen beti luzenga izaten dira. Bueno, hori gero izango da, lehenengo, txipiak eta horrela ingo ditu. Kipula bat eta piper berdea txiki moztu eta erregosten jarri. Bertara botako ditugu txipiroian erroak eta hankak. Ondo salteatu eta berarekin txipiroian gorputzak bete. Lapiko batean, kipula eta piper berdea jarri, ogia jarri, eta erregosten jarriko ditugu, eta honen gainean txipiroia jarriko ditugu ondo zabalduta. Tapa jarri eta 15 minutuz erregosten utziko ditugu. Atera txipiroiak, tinta eta tomate saltza gehitu, utzi 15 minutu gehiago kozinatzen, birrindu eta ero txipiroia barrura sartu. Pasta egiteko, irina eta arrautzak nahasi, lortutako orea ordu betez pausatzen utzi, gero lusatuko du, xerra finetan moztu, eta 3 minutu egosi ondoren txipiroiekin batera zerbitzatu. Orduan, lehenengo, hemen txipiroia ja garbi ekarri ditut, eta hemen inditu dana, hemen dauzkazue, txipiroien hankak eta egatxak, ero egalak, aldamenekoak, hauek txikituta hemen dauzkat. Hoiekin, ingo dana oin, salteatu ingo ditugu lehenengo kipula bat. Hemen daukada txiki inda eta piper berde bat, eta hori izango da betegarri moduan eramango dutena gure gaurko txipiroiek. Eta ero, beteko ditugu gorputzak, eta hemen ingo dula, txipiroiak tintan betiko erara, eta ez da, berez lehenean batekin hitz egiten teknikoki, ez da saltza bat berez. Erregosteketa batetik lortzen dan saltza bat. Guk hau ezingo genuke saltza egin txipia gabe. Txipia nahi eta nahi ez erregozi behar dira saltza hortan, txipi saborea izateko. Beltza, tinta olako saltza beltz bat einalko genuke, baina esan txipi saltza izango, ze zaporerik ez zuen izango. Orduen nahi eta nahi ez, erregosteketa batetik lortzen dan saltza bada, eta hori da birrinduta lortzen duguna. Hori teknikoki, ze txipi saltza, teknikoki, eta errazoia zokan. Etxean ibiltzeko, txipiro saltza. Bai. Edo txipiroiak saltzan. Gainera gaur, ekarri ditugu betiko errezetak, ekarri ditugu ospetsuak. Zenikin bihot, sapiain zagaroteiko, tordia ospetsua eta zigorrek ingo dau, ez txipiroiak saltzan, baizik da Juan Jose Castilloren txipiroiak saltzan. Horrek berezeke. Eta gainera horrek ziren hain ospetsuak, Albako dukesak jaten zitxula, Donostira zatorren bakoitzean. Beraz, ospia basaukien behintzat. Zuk beti jarritzu zu errezeta hau, edo... Etxian desberdin itxea itxuzu, edo Juan Jose Castilloen errezeta itxuzu? Aldatzen da, juten egun, aldartea, osagaiak, gogoa... Betegarria ez diote iken askotan, betegarria bakarrik erabiltzen itxuna, egatzak eta onartzen dut, 2.0 dala hau. Baina, bere lana daukaz, hau utzi behar da, ondo erregozi, eta orduan, denboraren arabera eta aldartearen arabera, modu batera edo bestera. Bestatzutan, labean erretzei labea piztuta bakatunan aldatzen joten. Egunan arabera. Baina normalean, ia gehienetan, onartu behar dut, betegarri gabe, askotan. Nik normalian betegarri barik eitxe normalian etxian. Eta egisa da, betiko errezeta badala, baina beti esaten duguna, ez? Noiz esaten dugu tradizioa hasten dela, ze 17. mendeko liburu batzutan agertzen da txipiroien tinta, etzala hartzen, ze jendeak pentsatzen zauen txarra zala. Eta orduan agertzen ziren moduak
hori ekideteko eta jatea gaizki ikusitza zauela. Orduan, ez dakit noiz hasiko ziren, tinta hori jaten, baina egisa da, gaur egun, jaten dela, eta ez bakarrik txipiroietan, olako arroz baltzak eta itxeitxugunean, pasta ibe bai botaten gako, berez, tinta egisa da, zehose erabiltzen dela. Berez, onuragarria dela esan dezakegu, ez dakiz, hain kopuru txiki-txikitsua da. Berez, ez ditxu kaloriarik, eta antioxidatzaia da, baina hori kopura oso txikia da. Eta kozinatu inbar da. Hori bai, kozinatu inbar da beti, guk hemen dauzkat, hemen dauzkat tintak, eta hauek beti, erabiltzen den apurra hau, hemen daude lau eropostena bakarrik, eta kolore pila dematen dute. Hala ere, famatu egin dira, gehien bat, atara duten erako pototan eta papeletan da bilduta eta behar bat ekusi danean, horrek esan nahi du, erabilpena badaukatela. Gaur egun normalen potokoa erazten dugu, nik etxean potokoa erabiltzen. Bai, potokoa eta nik honek izoztuta datozen sobretsuak. Bai, hori da. Eta, honek euneko un tinta die? Nik uste baiet. Ez da, baina txokoana dira, ez die txipiroiena, txokoana dira, eta txokoak gehiago mendauka. Jartzen du, gaina txokoana dala izaten da tinta, txokoa, sepi erderaz, eta jartzen du pototan txokoa nahi. Ez dakit nun irakurri nagoen, horrek batzuk edo markak, beti ez dugun bezala kalitateak eta kalitateak egongo die, baina marka batzuk bai itxeitxustela lusatu, azkenean irinekin, saldekin, eta ez dala bakarrik tinta. Euskal, igual, nik uste dut, eta pein hori nahi eta osagaietan sartu nintzela uste dut, eta tinta bakarrik jartzen zuen, ez dakit beste zerbait zaukaten, ez daukate oroitzapenik horrena. Markana da bera, igual izango da. Bueno, nik bai egiten dudala baita, beti loditzeko, hau, batzuk irina botatzen dute, nik ogia erabiltzen dut, ogia bezperakoa, ero izosgailuan daukagu xarratan moztuta, hau ingo duena, bi aldetatik frejito, hor bikipula dauzkat dagoeneko moztuta, txiki ez, xarratan, zero birrindu inbar du, hau da, errezeta bietako bat gero, birrindu behar badugu, ez gara ibiliko erotzen txiki mozten da ez. Hartu, eta hemen frejituko alde bat bestea, eta gero botako ditu hemen gure kipula eta piper berdea, 3 piper berde, txiki, xarra fein eta moztuta, azkarra bingo delako gehien bat. Errezta hau, ondo balixoko zain ostiral baten eitzeko, solako asteburutako errezetetako, ze egisa da, hau itxeko pazientzia behozula. Alde batetik, gabiz ondo erregosten, tipula eta piper berdia, hori gero, tipul pila bat mosten, gero, pasta ingo gainera akompainatzeko, beraz, bada, errezta denbora bia da buena. Bai, ze, gero, legune esan ziaten pasta saldu iten dutela inda. Bai, esto sekuetu zu. Baina hori ere badaukagu, baina pasta freskoa, gaur pasta freskoa ingo dut, pasta freskoa ere saltzen dute, ez, paketetan da hori? Bai, saltzen da bie, normalian hor oskailuetan eta olako plastikoko poltzetan etorten da, normalian razioak izaten die, asgoz betxiki hauak, zezuk pasta erosten dozunean, hori 500 edo kilo bateko paketetan etorten die, bestian etorten die asko jota 200-250, berez da 2 pertsonan dako edo pentsauta, edo pertsona baten dako, baina apetito handixakin, eta hori, normalian egosketa bebai, bie daue askoz betxikixaua, 3-4 minutu, bestiakin alderatuta. Beraz, aukeria badau, baina etxean eitzen bozue, hobeto. Ze behatu batek esango dau, txipiroiak saltzen bai saltza itxusten ere etxe aspiko aratek izan, eta gozua dauz. Baina etxean eiakua beste xarma badauka. Zuekin duzu, gaina, noberak indakoa da, eta batzuk esan, eta ogia zenbateko busketa begira, ez dakit ikusi, gaur, holako batako duzue, urrengoak ikusiko zu, lodi gertzen berdit, salda pixka botatzen digu. Egisa da, zuk askar jaten duzu edo motel jaten duzu? Oso askar. Oso askar, eske ni bebainaz askar jatekoa. Eta batzutan pentsatzen dut, 2 ordu kozinatzen, 5 minutu jaten, batzutan mina moten da. Trukoa dukat horrenako. Bai. Nik etxean jaten koiara txikixakin. Eta sardezka niria da txikixak. Lurreketan nik, dauzkau sardezka eta koiara. Baina horren zela jate duzu askar. Poliki jateko. Horrekin poliki hau jaten da. Baina orduan poliki jate duzu normalian. Behar dut, baina saiatik barra ez. Derrigortu iten naiz jate. Eta jendearekin banao mai inguruan, ze hori esaten du, naita hartu eta jan behar dut polikiago, baina pentsatzen, hortan pentsatzen egon behar naz.
eta konzentratuta hortan bestela oso azkar jaten du. Ne lagun batek zaukan, truko, ez dakit trukoa da, baina pixuke hoi batek eiken zauen dietan eta ibiltzen zanean, bardin jan, bai? Bau da, etzan eze bekentzen, baina platerak postrekuak izaten zen. Horrekin gutxiago, hori da gutxiago jateko. Baina hori da gutxiago jateko. Nik hori ere egin izan dut. Baina ez da berdina, baina, hori, sardeska txiki hauekin jan, motela jateko, eta platera txiki hau jan, hau da, norberaren burua engainatzea oso erresa dela, azkenean. Bueno, Patri, hemen, bakizu hemen, erregosten hori ezin dugula, hemen ordu erdi egon. Abeitu. Emaitza hor daukagu. Oin, ingo duna da, beste sartei bat hartuko du, eta hemen, salteatuko dugu, xinatera pasatzen bai eso, mesedez? Bai, honetako igual etxera eramangote. Bueno, hori erabiltzeko dago, Eta hemen, berak botadikun olioa, eta, ingo duna da, berarekin salteatuko ditugu, esan dagoa, gure erroak eta egatzak. Egatzak direla, hemen aldamenetan dauzkan bi egatzak, dagoeneko, nik uste dut, ikusi duzula behin baino gehiatan, ez? Hemen garbitzu izan ditu, txorienen, orduan... Buelta emonda, eta gaur egun, garbituta saltzen dituzte, ere. Be bai. Txipiroiak? Pasta, freskua, eiakoa. Horre txipiroiak garbixak, Gaur egun zelako, errestasuna duzen kosinatzeko. Baina hori kosinatzea da. Segun ze puntotik hartzen duzun, bai, Hombre, mikrobin labian berotzea baldin bada bakarrik, ez. Baina prozesutan egin bazu txipiroi garbixekin, hori bai. Eta gainera, hori, errestasun pila badauz, baina ez die besta tresnerixa haundixak bira, adibidez, pasta freskoa itxeko etxian, ez? Ze batu batek pentsago, esken nik ez daukat, hori, makina itxeko hau, bai, ekarri izan duena beti txorienera, fresko ingonien, arrabola berezi hori. Makina tipikoa, ez da behar bakarrik, Osea, haukitzen bozue, kopor bat, irina, arrautzak, eskuak, eta arrabola bat, eta arrabola esposa haukitzen beha, horako ardobotila utz batekin pegatina hori, bai, kendu izue da, ondo garbitzu izue, baina horrekin be, enleikela ez da pasta goxua, eta azkenean biosuna hori nahasi, forma emon, eta lusatu. Orduan, ez dauka... Gaur ikusiko zuen txorienen nola egiten da, hori? Orduan, ez dauka zuen itzakirik, nahi baduzu ikasi etxean pasta nola egin, eta rabolakin lusatu, hori irina botatzen egon barra, ikusiko zuen, ez itxasteko, lusatu, gero egiten nolako txurruzku bat, eta ero xerra finetan moztu, eta gero, lusateatzen da, hori... Eta gero ja, formako bai hori, zuen eskubadoz batzuk errexagoa dinak, beste batzu saiagoak, espageti makarro, badauz hor, danetatik. Tallarini! Inberdo tallarinak hau da zapaldak ingo ditugu. Oso ondo pentsatzen zait. Bitelli. Eta arrautzak, zelako arrautzak bideozun pasta iteko. Beti edo orokorki errezetetan, gure tamaina ez, gure tamaina ese da. Gu eme gara. Ez, zigor. Ez, tamales, ez. Bueno, nire seme alaba baina alto, ez amaior alto da, ja. Kalo, baina ezin zara txikixaukekin konparau izela zura adinekuekin, eta gu gara ese. Bueno, baina nire adinean, gaur egun gaztea di alto adiena, gure adinekoak, bai, txikian. Arrautzak erabili bide emetaiakoak, edo hori da, orokorrean errezetetan eta aurkitzen dienak. Orduan da, arrautzak 100 gramoko, edo gorringoa bakarrik erabiltzen badituzue, 2 gorringo 150 gramo irineko. Neurrixak eta taulak, interneten pila badauz, baina taularik onenak txorienen, gero errezeta partekatuko dutzu dugu, eta hemen zigorrek ikusiko zue, eta ez dut tramparik aukiko, imaginatzen dut hemen 200 gramo egongo dira, eta 3 arrautza M. Hori da. 3 arrautza M taiakoa. Eta gero, iken bozue, eta hemendik atarako die, 450 gramo pasta edo atarako die. Orduan... Hau da, lau lagunentzako. Lau lagunentzako, igual dana ez dugu gaur jango. Imaginatzo baiet, talde oso dauko. Baina etxean itzen bozu eta espozue egunian bertan jaten gero, 48 ordutan, bai ala bai, janein bida. Lehortzen utzi bida, eta gero, gero, oskaioan aldozu gorde, eta egosi baino lehen, 2 ordu edo lehenago atara, temperaturi hartzeko, eta orduan bai, prest dauela jateko. Egizu saltzen dutela baita... Da, holako
erropa zintzilikatzeko gailua moduan, baina pasta zintzilikatzeko. Eta hor lehortu egiten dozu. Eta hor jartzea aukera dago, beste aukera gailu bada. kuriosoa, benetan. Betegarria, listo, utziko du pixkat ostutzen, zonekin beti emarritugu, eta gure txipiroien hobea izango dena, utziko du pixkat hemen erregozten, eta hau ere, badoa pixkanaka hemen egiten. Itxura hartzen, usaiabe goxo-goxua dago hemen, txorieneko sukaldia. Hau bakarriko lan, Patri, niko jarakadaka jango nuke. Horrela, kroketa batzunoan betegarritxa izeteko bai. Edo zer. Ez du behar ezer ez horrek. Bain ingo dut, eskua garbitu. Bai. Eta pastak behar du gero ore egiten dugunean, ordu erdi gutxienez, ordutxo bat pausatzen. Ez da zetan oskailuan sartu behar, Hau, kanpoan, plastikoarekin bilduta, hartu eta pausatzen utzi da. Ingo guna da, sumenditxo bat. Bai. Gurrizko koiara bat gertueko dira, eta hemen ipula goitxe, gaina jarri. Txo montxu bat. Arrotzak osoak, Bat. Zuk itxean, normalen itxen duzu pasta freskoa edo zara gehiago erostekoa? Hore txorien itxen duzu bakarrik. Ero? Ein behin naben. Umekin da enredatzen ibil ginen, da esan. Ondo. Baina ez daukatu ituraik pasta... Astean, ez dugu, gu pasta jaten dugu. Astean behin pasta jaten dugu gure etxean. Bai. Eta, baina, beti, hori bai, freskoa badukatu itura erostekoa. Eta bestela, normala betikoa, baina gustatzen dizkito lan aldatzen jutea, beti badaude gainean gaur egun marka italiarrak eta onak erosteko aukera hau. Eta ona den ero nun nabaritzen da presioan. Eta horiek hartzeko gustatzen zait, eta gero azkenen umei erakutzi nien, kontua dela berdina direla, makarriak ero, tailarinak ero, dena berdina dela. Aldatzen dela forma, egia da, gero daudela, koloretakoak, zaporea hartzen dutena ez horren beste, hori da. Baina bestela, eta behin hori lortuta, baina ume, baina badauzkate beraien gustokoak, juten ganean, zein nahi duzu, lurrei batzu gustatzen zizkio eta ekiri bestatzuk. Ondo ikusten dut. Baina ero ziten. Gustau jatena izan da zure teknika, Holan, sardexka erabili biharrian, atzamarrekin holan, buelta emoten arrautzaia. Eta zetako zikinduko sardeskat, gero eskua zikindu behar baitut, zetako ibiliko gara hemen zikintzen sardeskat. Arrazoia daukotzunean, ze esango zuen. Ez tukar. Eta zuk esan duzu, honek ez dagoela SB bihar, SB geixau bihar, baina, erabili dozulako gauza onak. Eta oinarrizko osagai bat erabili dozu, nik pentsatu dut dela, oinarrizkoa errezeta on bat eitzeko edo, errezetai zapore ona emoteko. Hori da? Venga. Oliba. Zubakitzen noiz etxekotu zen olibondoa... Romantarrak erongo ziren tartean, Zudola atzera, 7.000 urte. Oi, ama, gidoi irakurri dozu edo, Ez? Podcast bat entzunen, ni bialdu nion hau julen eri. Zer uste oso? Orduan zurak izu, Hone gana nik entzute dut. Nikolan, kuriosidade moruan bota binotzun. Hone gauza ni bidaltze izkiot. Hau da, betxo, Patri, enizun betxo, bialduko izu zuri. Ordu bete da, Ordu bete eta luze da. Baina oso interesgarria eta oliba-olioaren inguruan da, mafia guztian inguruan. Mafia? Baina legunean betxo, Iñakikin nik arritzekoa dana, bakizue, oliba-olio bat, izateko Virginia extra, hori enologoa, esate dute, kaka batean. Hartu, dastatu egiten dute, hau da, egiten dute horretako, lehengo eta behin, oliba-olio horrek hartu behar izan du, eta hotzean prensatu behar izan da, eta ez du beste zer gehiago. Lehenengo, atera den lehen zukua da. Bai. Gero Virginia extra izateko, hartu, eta juten dira ez da izan bat 5 lagunero, probatzen dute, eta horiek ematen diote extraren gehigarri hori. Eta, nik esaten dien, eta hor, eskupeko eta ez diguten. Claro, olioa extra izatea ero, eta Iñaki somelia da. Zigor, mesedes, gure lanak dudan jartzen dozu. Bera txakolinan munduan, baina berdina da, Berdina da, baina azkenian, marka hundixak dauzenian jokuan, hor, desberdintxasunak ugarixa die. Ni egon nintzen, Euskolabelekin zaren olako,
kata baten oliba olioanak, eta desberdinak probatu genitxun, olako, bakitzu, ez dakit, noiz behit izan zarien, oliba olioan kata itzen, olako horrek edalontzixak urdinak, holan platertxuakin, eta horrek izate tipikoak, eta emon zozkun probatzeko danetatik. Hau da, oliba olio extra virgina bat, ikaragarri xasana, bestia, bat supermerkatuan aurkitzu alduguna, olako marka haundi batekua, eta beste extra barik, baina marka honet, eta desberdin jasun pila bat zauzen. Eta esaten dago, karo, eske honek, zenbat botila marka honek, marka ezagun honek, zenbat botila produzetzen ditu urtean. Pila bat. Orduan, extra honen kalitatea, eta oliba, ez dakit, upategi edo, ez dakit zela ditu, olako almazara txiki bateko oliba olioa extra izan barik, horren bisa konparatzen badituzu, karo, igual txiki xauana obiagoa da. Baina bestiak dauka extra, eta bestiagatik ordaindu biozu apurtxo bat gehiago, eta bestian datu daukotzu konfiantza gehiago. Baina ez dakit hor egongo dien propinak edo ez, baina mafia dauela nik ezagutzen dut. Italiarrak tartean daudelako. Zebakizu munduan gehien saltzen dutela italiarreak dira, naiz eta hor Iberiar penintzulan Espainiak 3 aldiz biderkatzen du Italian oliba kantita, zeiten du italiarrak, erositen dute granelean Espainiako oliba olioa, hori suertatu da, 10 eurotan erosi eta 15ean saltzen dute. Baina nik ikusi dutela, estatu batuetan, olako botila batzuk, oliba olioanak, olako kristalesko poto polipolitxekin, argazki bat, holan, imaginau, Siciliako, ez dakize, itxasoko lan argazki polit bat, botiai, buelta emon, da atzen ikusi, Jaenen produzitu da. Eski kontua da hori da, daudela marka espainolak, erosi dituztela marka italiarrak, beraien olioa saltzeko italiarra izango bazin, italiarren izenean, Jaeneko oliba olioa, eta etxera ez da harria botatzea. Eta beste batzu, marka espainola jarri diotela, bere olioari Pompeia izena. Eta horrekin, kanpoa saltzen dute. Hori, nelagun batek esaten zain, italiarrek, oso nadi marketingian. Batek esaten dago, Toskana ingurua, eta ez dakize, olako errepidiak, eta asko erromantizatu dela, telebistan, pelikulatan, liburuetan, eta berak esaten dago, Salamankara basoiaz hor aukiko zu herrixako lan arriskuak, eta bidiak, eta askotan bidiak erromantizatuta dauz, eta esaten duzu, lehorrak, eta, zabalak, eta zapalak, ez? Baina hori Espainian bebai, badauela, baina ez dauka hainbeste marketing, ez? Zuko lan izaten duzu, Valladolid zera noia, asteburu pasa edo, Toskana era noia, asteburu pasa, eta desberdintasuna jendia nola intzen dau, baina gero, Nik, Patri, Valladolid gutxi ezagutzen dut, eta ezagutzen dudana, Toskana ez dut ezagutzen, baina Valladolid ez da oso erakargarria. Bueno, kapitala ez, baina badauz, herrixak, gazteluekin, herrixako lan, politxak eta badauzela, Valladolid ez dago, desatiarren, baina Extremaduran, ez dakiz Salamankan, badauzela olako herri. Baina, zer ikusirik ez? Ikusgarrixak, Euskal Herriarekin. Hombre, hori... Bueno. Nik Toskanakin konparatzen nabilen, Olako herrixak izan leikela nahiko berdinak, baina marketing kontutik, askoz begeixau dakixela. Baina, eski guk Euskal Herrixan marketing aldetik bebai bakigu. Baina ez pentsa, guk ere asko ikasi behar du. Nahi dut esan, iparraldean, ez da berdin, iparraldean hobeto saltzen dira, egoaldean baina, saltzen garena baina. Bai, ez pentsa. Bueno, nik uste dut, olako txarto saldu bigarela, zaila turista gehixegi dauzkagu. Bai, hori begia da. Horan, espadi etorten be, gu lasai. Bueno, jaten eman barria txipiroiei. Oin da, kontua da, horrek pausatzen egon behar du, gero plastikoa jarriko dio, eta oin honek, txipiroiak, agua ondo ireki, niri, behi horre txiki-txikiak eta zen eduzu esatea. Plantxan jateko bai gustatzen zaikiz. Baina gero, tintan, nik hone pixkat handiagoa direnak nahiago ditut, Orduan, hemen oin, lisu jarriko dugu, eta hau jongo gara, hemen horrela, irekita jartzen. Eta ero, tapa jarri, eta 15 minutuan hemen bere ura botatzen hasiko da txipiroia, eta kolorea erabat aldatuko zaio, eta gero ingo dituguna hori, 15 minutu utziko ditugu horre egiten, eta txipiroiak egin da gongo dira. Gero, bakarri falta zaigu, saltza egitea, eta saltzari tinta botako du. Utzia zuen honek betetzen, eta txabaldo agua, ala, venga, ume, jan, eta bintxe bat.
Nola aldatzen zaien kolorea, Eta nola txikitzen diren. Bai. Olako txikixak eroste baituzu, bai, imaginat. Bai. Nahi eta ikusi duzu, zartai aldatu dut, gero hobeto birrintzeko, Zebestearekin ibili behar nintzen erotzen, orduan esan dut, jarri ditut hemen beste batean altuagoan. Eta oin, txipiroiak erdi indaudela, gero bere tintan bukatuko dira, behin saltze indaukagula, ingo ditugu atera, eta ona egituko dugu. Tomate saltza, hau da Sergio Ortiz de Zarate jatetxea, Michelin izar bat, zer jakingo du. Eta ni dago diskusio, bera tomate saltza inoiz ez botatzen. Nik tomate saltza botatzen. Baina, hau da Juan Jose Castillona. Bai, baina, Sergio baina Sergio da. Da berak ez datza botatzen. Bera ez datza botatzen. Baina, eta Juanjo, bai. Juan Jose, ni Juanjo, deitze, bargatu, konfiantza kontua dira, ez que nik Juanji. Ostra, ez dakit ingatzen da nobeto, Bueno, hemen, honi, buelta batzuk, arrain salda pixka bat, aragi salda ere bai botal diogu, ur pixka bat, zegera lodia geratuko da benetan, eta, utziko dugu hor, tapa jarrita, beste, 10-15 bat minutu, hemen ondo erregosten. Batzuk ardo txuri ere botatzen diote hemen, tintak, gero, hemen hasiko da, sakutan da oraindik, ez da apurtu, baina gero ikusiko zuen nola kolorea erabat aldatzen da, eta bien bitartean, apurtu diot batzuk, eta nola aldatzen dan, pixka honekin, hor, Patri, ez diazu galdera bota behar tintean inguruan zeneukala horrekin, bai, bota, Patri. Ni bitartean, hau, lautan moztuko dut, bola lautan, eta ero joko gara lusatzen arrabolarekin gure espageti egiteko, Gustatzen gatzu zirikatzea, ez da? Era, asko, bai. Bueno, gidoian dau galdera bat. Xeri zaitezte ondo, kurba datoz eta adi, Txipiroien tinta idazteko erabil daitekela uste alduzu? Bidali email bat, txorien erabildu aitebe.eusera. Ia, zuk zer pentsatzen duzun? Ez esango dutzun, Nik uste dut baietz, Nik uste dut baietz, ez dakit gero... Ez dakit ogan, zikin joingo zan edo... Baina, bueno, erabili, pentsatu dut baietz. Oin, nik nahi dut, txipiroiak itxeko erabili, orako saltza baterako, pasta bat iteko... Bakizu enteratu nahi zela boligrafoak ere saltzen dituztela. Bai, ez da, ez que gaur egun danetan saltzen dituzte. Danetarako da, gaur egun, jenteak buruai ematen dio. Galen, ez tozta zutzi, komentatzen. Olibana... bai, jarraitu oliba. Ingo berba, gero, mafian inguruan, baina hori, oin dara 6.000 urte etxekotu zala, gaur egun Siria dauen lurraldietan eta kokatuta, eta gero, Mediterraneo osora zabaldu zabien, Feniziarren artean, Greziarrek, Erromatarrek, eta 2012an izendatu zen gizadiaren ondare inmaterial bezala. Beraz, bueno, bihar izan ditu 9.000 urte, edo 6.000 urte horretarako, ez? Eta erabiltzen da, sukaldatzeko, kosina eta ibiltzeko, erabiltzen da bebai edertasun tratamendu bezala, hilian eta maskariak egiteko, hidratatzeko, asaskalendako, asalandako, makillajeetak kentzeko bebai, olixo bat erabiltzea, onena. Beraz, erabilerak bebai baditu. Ni hortan nahiko klasikoa naiz, holan ensalada eta botatzen diet, eta gauza frigitzeko eta erabiltzen du, baina gauza gutxi. Ez da gaur egun maskariak eta saltze dituztenez, eta... Ez daukat oitura nahiko lakoa, aftershave ez dut erabiltzen zezai gustatzen usaila. Orduan, alkohola emoten ez bizarra moztuta gero, aftershave... Benetan? Hortut, alkohola prurt, eta listo. Ez da izango, asalendako ez dakit egokiena dan. Bueno, momentu zondo daukotzu. Bai, baina, berez, eta pikatu iten du. Aftershaveak ere pikatzen zuten pikat, ez da ene goratzen ja. Baina, ni, esan dizun, nenuka botatzen zian izabako free horrekin eta ies egiten nion. Totxe, galdera bat, holan garrantzitzu, ez dakit pasta inguruan zeusen nahi duzu. Ez hemen, ikustu zuen, irina denbora guztien, eta imar duguna da, horrela, geruza fin bat, eta gero, mozteko garaian berriro, irina pixkat gehitu. Bai? Bitu hau. Nik ustut, horrela, askoz finagoa ez dut lortuko ustea. Eta gero, labanakin bertan holan, holako taiarin batzen. Hemen hartu, eta hain bardana da, irina bota, ondo zabaldu danean, eta gero hartzen dugu, eta horrela, bildu, txurro bat egiten dugu,
Eta ero txurro xerratan mozten du. Xerra horietatik zehatarako dira. Borrelako, bueno, guk egiten duen tamainaren arabera, baina nahi dut esan. Hau, kendengo dut. Eta taillarinak ingo ditugu. Zikostazu bat hartzen. Arda akusteko. Erakutzi bitali. Beitu. Ei! Tamaina luzeko, taillarinak, etxean egindako taillarinak, ez dela horren zaila, azkenean. Eta honek ero gogoratu, egosketa txikixa daukiela. 2 minutu. Hori da, paketekoak normalen izaten de 3 edo 4, apurtxo bat lehortuta dauz, ez dauz egin berri, baina honek bai, minutu terdi, 2 minutu. 2 minutukin nahikoa izan, nik etxean egin dudanean, 2 minutukin nahikoa izan. Eta hori bai, gero hemen, holan zabaldu, eta irin pixka botaldiego, gero ez itxasteko beraien artean. Baina, momentu batean... Ze honak. Esako zuten moduan hor Vatikanoan, habemus pasta! Bai, pasta badago, hau da, salda badago biharrian, pasta badago. Hemen Euskal Herrian esango ginen, bezala. Nik galdera badaukat bitxia, zigor? Jarraitu, bai, bota. Zuri, esaten bosatzuen, noiz arte edo zenbat denboraz biziko zinen, guztoko jatzun gakitia, o ez? Ez. Ez, sorpresa. Sorpresa, bai. Ze indauia olako ikerketa bat, eta zure sabeleko mikrobiotak alda, adierazi zenbat urtetan biziko zaren. Bai, eta hortik atara aldabe? Txinako Sun Yat-sen unibertsitateko ikertzaileek indabe olako ikerketa bat, eta mikrobiota bakitzu da, sabelean zenbat bakterio eta ditugun, eta bada horren izena. Eta horrek ahalbidetzen dugu guk digestio ona izatea, eta zenbat eta bakterio gehiago izan, edo desberdinak askoz hobeto. Eta horre bai, bizi daupenakin oso lotuta dau. Eta orduan ondoreztatu daude, 100 urtetik gorako pertsonek sabelian daukiera alistipes eta Akkermansia mucinipilla izeneko bakterioak. Eta orduan ontsi dabiz, hor sortzen, orako probiotiko naturalak eta horrek sabelian aukitzeko jendeak da, zahartzaro osasuntxu bat izateko. Horiek izan da, asistruktibit eta horrek sabelian izan ezkero. Bosgarren batetik erortzen manaiz? Bueno, a ver, sigor, mesedez. Galdera, ez da egit, Hori da, istripuak alde batera utzen. Vale. Bueno, Patri, zerrez, utziazu hau lusatuko dut, gero beste 10 minutu txiko dut, birrinduko dugu, txipiroiak sartuko ditugu, eta esan dakoa, 2 minutu, 3 minutuan egosiko ditugu gure pasta urrortan, da gero, asmoa da nik etxean gustatzen zait, nik etxean ni pasta niretzako, egiten du baratxurekin, de persiakin saltatuta, olioarekin, besterik ez du jata, horrela, txuri, gozo-gozoa, hori gero ingo. Bueno, ja egin dugu lana, Patrik esan du moduen gaur lanak hartu ditugu. Txipiroia gaur birrindu saltza, gero txipiroia sartu ditugu, beste 10 minutu hor, eta pasta ezer, egosi du 2 minutu. Baina, ojo, merezi daulan hartzeak, Bai, bain, perrexilla. Hau, italian, aglio e oglio. Aglio, oglio da? Euskeraz, berakatza, olioa, eta perrexilla. Aglio olio, aglio olio da, perrexilla eta... Bai, berakatzera da izango zena euskeraz. Bueno, guk txipiroiak lagunduko ditugu, hoxe, esan dakoa. Aglio, oglio... Baitxu, arroza bebai holan normalian, holan zerbitzatuko gauen txipiroiekin, ez? Berakatzakin eta perrexiakin. Beraz... Hau da, beste aukera bat, eta gaina horra gaur gehien bazan nahi genizuelako erakutzi nola indaiteken etxean, pasta, modu erraz batean, eta izan gabe horrelako gailu berezirik, ez? Hau itzaldu, eta... Ze hona. Joango nasataraten, Bizardezko eta bilaban. Hortxe, berezi, pixka bat. Gure txipiroien gainean, da hemen dauzkazue, gure txipiroiak bere tintan etxean indako pastarekin.
egiten egin horreak, mesedez. Tamaina ona, hau da, ni horrelako, hombre, horrelako, bestea dira bajateko lau, bost, honek bikin, nik uste dut bikin, guarnizio honekin neikua izan. Hau, plater bakar bezala be bai? Bai, pasta geixo atarata. Bai, zuzendari jauna baietz ez dut, jera, horrekin. Bero. Edo hain, pasta pizka bat. Baina bero bezain, oso. Bueno, ez dut gutxio, espero urrengo platerataz, klasiko handi bat. Hemen inguruan asko prestatzen dana. Bai. Eta hor, Ze, bueno, sagardotegitik hurbil gauzta. hori izango, makaio tortilla orain. Eta Donostitik Astigarra gara. Hasi gara, hau Donostikoa segati. Juan Jose Kastik, Donostiko bere jatetxean. Bizkaitar batek. Bueno, vale, eta venga, va. Miramone justo Donosti. Bueno, mutil, ja. Sagardotegisetan itxendala. Hau, Rosario erako bakaiau tortilla. Eta nola ingo duzu. Piperrak oliotan erregozi, gero kendu eta olixo horretan tipula erregoziko, karamelizatzen utziko 45 minutu eta bakaioa gehitxuko. Apurat kozinago perrixiakin batera eta gero arrautzak irabeatu, sartaginera bota, ondo ona hasi eta buelta eman. Eta zerbitzatu, gaur, ez dauku sagardogik, baina ondo geratuko zan bai. Baina makaio tortilla hon batekin. Bueno, Rosario erako bakaio tortilla honek badauka berezitasun hori. Bueno, hiru nik normalen egiten dudanetik, ero beste sagardotegi batzuetan egiten duten modutik ikasiten nik urrek nola egiten duen badakit, eta oso natatzen zaio urreri. Baina hemen berezitasuna da, lehenengo oliotan, gero kipula erregoziko duen oliotan, piperminak frigitu egin. Hau da, piperminak zapore ematen diete. Ez dute zetan izan behar, piperminoiek ez dute esaten izan behar minak, Min punta badaukate, baina bera izate dute. Lau piper berde eta bat, gero, bai, gorria, ja, mina izate. Hoiek frigitu. Hoiek kendu iten dituzte gero, eta ero, ja, saporea o piper saporea daukan olio hortan, frigitzen dute kipula. Bai, eta normalian... Luze eta asko, ondo erregoz. Ni bakitzu zeintzuk aprobetxatze ditxudan, normalian hortuan eta augitze ditxut, txikixak normalian jateko edo frigitzeko. Igual, bueno, tamainotakoak normalien nik jateko edo. Baina batzuk aukitzen daue solan, batzuk ataratzen dira haundixak, igual, astu inzarenak, eta bapaten itxen gatzu Eta gabardinakin, eta nabaritzen, abisatzen dizutela, nahi kontuz, nik pikatek. Hori da, beraz, ondo egongo diela, barik horrek aprobetxatze ditut olan saporia eta emoteko olixuai. Beraz, hau, bero dauenian, igual, bekora jetxiko zat. Saporia hartzeko. Bai, ze honek... Indarra, Bai. Bueno, hemen hori bat, gero, behin erregozita, kipula ondo erregozita donean, hemen zagardotegietan nik uste gehieno joan izan garela, eta hor, ohitura da normalean, beti gure, esaten da, tortilla frantzesa, frantzes itxura horrekin, luzenga bat egiten da, gaina, bai izaten diregi esan, nahiko lodiak, oso xamurra barrutik, perfektu esaten da, oso polita direnak, baina Rosario erako tortilla honek badauka berezitasun hori borobila dela. Hau da, borobila egiten dute, eta hor buelta. Asko hitz egin da rezeta honen inguruan. Batzu, baratxuria botatzen didatela. Porrua omen dala beraien sekretua. Sekretuak berak kontau dituzte telebistan, etorri da gure katera ETV aspaldi etorri zala. Davidekin ontan, hasieran Davidek eundalaroek gila pisatzen zituenean, ontan berakin. Hori da, eta bebai, nik egunkaritzetan, ez txaro. Eta hori, eta gero nik ikusi izan dut, egunkarixetan eta holan errezeta konpartitzen eta berdina da. Beraz nik errezeta hori nabil jarraitzen. Vale. Guk erositako prezioan saltzen ari gara, ez dugu ez hobetuko, ez okertuko, ez berdina ingo dugu. Hombre, okertuko? Hobetuko ziur ez, azkenean, porro hori politia izan zen, anekdota pila bat kontatzen ditu zagardotegikoak, nola, beti irekita zegoela, eta norbait pasatzen bazan, beti zeukatena bakarra zen, makaia tortilla. Makaia tortilla, momentu batean, makaia goan beti zegoen zintzilik, eta, badaude teknikak gainera gauzat esaten dute, eta nik uste gaizki esaten dutela,
lehen garai batean, berak ez duela ezautu, baina errekan beratuko zutela, gatzak entzeko, errekan sartzen, entzuna zeukala, gatzak entzeko errekan sartzen zirela makai hau. Hori guk froga egin dut, horrekin, eta hor Davidek esatu, bi egunero beharko lituzka horri izango zuten bi egun, ez, oso askarriten da, ze azkenean, ura korrontea da, denbora guztian pasatzen da, eta askar kentzen zaio gatza. Guk froga hori, etxe barri neon ginenean, egin genuen, froga hori hartu eta iturruburua zeukan, eta iturruburuan jarri, egun batean gatzak kentzen, baina hurrengo, ez bazen kaiolatxo batzean ero jartzen, kangerrejuak, errekako karramarroak, dana, janiten zabien, ezan geratzen, ezer, orduan... Eta erreka, bai alabai garbi, gomida, ze arrasateko errekan, adibidez, ezin da ezebe sartu. Ze hortan sartzen bozu gero igual, errezetia ez dau jangarri. Hemen txe, Zigorrek eta Bixok, Euskal Herriko, tipula danak agortu ditugu, Zigorrek hemen jarri ditu, betetzeko, saltza iteko, desente, nik bai hemen iteko, bost, barrura. Berez hau, ideia da murrizten ustia, guztiz murriztuta egon arte. Ezkerrik asko. Holaxe, magia! Ordu terdi gutxienez egon dala, ez onartzen dut, nik esate izuet hemendik, gutxienez ordu terdi egon dala. Ondo erregozita, eta hau ere lehen esan dugu momen txipiroien betegarri hori bezala, hau ere ogia hartu, eta horrela bera, bakarri jateko ere ze gauza ederra dan. Eta, ez zaiakoa diako, ez zaiako kipula ekarri dizuegu, Bizkaiko sukaldaritzako ikurretako bat, nahi eta nahi ez Bizkaitar saltza egiteko behar duguna, eta, zaiako ez, hau gure aman etxekoa dira. Aurten, egia da, oso txikiak atera direla, ekarri ditudanak oberenak dira, eta hemen izan ditugu aurrekalde hortan, eta, batzu bat zaude, nola, kipula gaur egongo kipula txuri hartain baten tamainakoak, baina beste asko, gehienak izan dira txikiak, eta egia da, zuritzeko eta, zaiakoa pixka gehiago kostatzen da, baina merezidu. Hone daukan zapore gozoa eta ikusgarria oso urtsua dira. Eta, nahi eta nahi eskoak, esan du Bizkaitar saltzan, baina baita hemen, nola da, horren karterrietan egiten da, txerriboetan, da horko odolkien osagai nahi eta nahi eskoa, eta han ero bai egon bidera. Slow Food markak sartu du, zaieko pipermeina beraien taldean sartuta daukate, eta esan dakoa, Rosarion sekretuetako bat, zan hori, kipula asko, baina gero behira zertan geratzen dian, eta gero kontrastea hemen, makai hauen gazi puntua, gehi kipularen gozoa, eta arrautzak ematen dion hor melatasunero puntu hori, ez? Hemen txe. Bota, esan. Bez, 350 gramo bakai hau holan ze, ondo? Salata guzti izan behar da nahi eta nahi ez. Nik asalakin eta normalian ez dutza jarri. Lehengunean joan nintzen hor, nire herrixan, herri danetan egoten da gaur egun, aitzalin jarri. Gaur egun? Ez esan duzu, Patri? Ixa danetan lehen behintzat basauen hori bakai hau saltzeko denda. Niri hori bai, tortilla itxeko adibidez, saltze itxuste gaur egun gesatuak eta horrek tapurrak edo bakalau mamurtua eta saltzen da bie. Niri gustatzen jat, olako, mamurtua bai, baina desente. Bai, gero hemen azkenean desegin ingo dugu. Hemen hartu, pixkanaka, hemen jungo da kozinatzen, egin behar da makai haua, eta gero, ondo reusita dugu gonean, tortilla ingo dugu, utziko du pixatiten, da... Ingo, perrexiakin, eta esan dakua, utziko aputxoa kozinatzen, eta gero tortilla itxeko misterioik ez dau, erreztan. Badau, segi gurekin, ze badauka misterio. Pazientzia. Honeia beste koloretxo bat hartu dau, Eta hemendik, eza hostia, trukua, zelako exigentiak, Zein? Zeta hostia, eske zagarautegi ez da bain beste bakai hau botaten. Ez zarilako zagarautegi honetara joaten, ez da. Hora, zer hoten da, larrautza gehiago eta makaio gutxi? Bakitzu. Zer jakingo dute hau? Ez da gixe zebez. Hau, mugitzen joan bida azkenean itxeko. Egia da bile hor, bitxea da, egiten dute holan pixkat hemen kozinatu egiten dute, buelta eman, eta bigarren buelta da sartaira atera eta segitun platerera. Oso gutxi alde bat bai egin da, baina bestea gutxi egin da.
Eta hemen, esan dago, gaur, ari gara Rosarioerako horrati da borobila, Rosarioerako egindako tortilla. Asko itxasten da hori. Bueno, a ver, txan. Hone trukoa dauka. A ver, itxi pixoa deiten. Eskatu. Eta gero, golpe lehorran truko esuk ez da iso? Eraguz ez da zu, baina ez da hit. Bueno, sartagina hau itxasten da nahiko, beraz. Ez, dezan, tipula eta lehen karamelatzen zeolako, horri marzen, igual hobeto zan, makaiagoa, arrotzara bota, sartaian olio geruza bat jarri, bixi, eta hor. Baina, bueno, utzik beste, ez, eitu. Hau geldi, kolpe, motz bat eta itozu, tak, askatu egiten da bekaldea. Gutxi gora bera, horti da. Hori da. Baina gertu da ipini, esain urri. Bueno, va. Eta platera bustita. Venga, Patri, venga, Zigor iturritaren trukoak. Bai, venga. Bat, bi... Bueno, Vitali. Ez da utxarto? Gustatzen zaire, baina, egia, a ber, truko hona da benetan, Holan, ematen dien zuena, golpe lehor bat emate duzu, eta itxatzita egon bada, askatu iten da. Ez beti, ez da magikoa, nahi dut esan. Eta ontxe, nun zerbitzatuko dugu, enantxe igual. Ondi baten? Bai. Hor, bai. Eta ontxe, zauzu segitxuan, Bai, baina, buelta mande ba espada, Zero, a berga, zerenik, bai, nire, ja. Gutxi da. Bueno. Ondo. Ez dakit gehiago mugutxuko da, baina... Ez, puntua dago, xamurra... Benetan, Haguna izango da gero, mosterak guanolan jariokorreko egongo dela. Baina hor bertatik jango nukenik, ez, Patrik? Ba, igual, bai. Zerbitzatu gabe, Beitxu, hemen txe, gure Rosario, erara, bakaio tortilla. Hemen, herriko txapelketetan da, patata tortilla Durangon izazan festetan. Bueltatzen dizuetenean epaimaikideak, zuen tortilla hau da. Eta oso janda badao, lehen iruren artean zaudeten seinale. Bakarri pusketa bat hartu dute, astu, lasai, jantzue gozua gongo da, baina ez duzu iraziko. Baina irulau pusketa janda daudenean, hori da, epaimaikideak duda izan dutela, da, a ber, bai, ez, bai. Zuka, investitzen mozu gero, nik dagoen jangote? Jan, lasai. Ez da gupa petxartu, Rosario. Patricia. Patricia. Naztu inez, barkatu. Hola, behiak itxita esango nuke, Rosario. Ez, Zigor. Gaurko zabe izan da dena, bihar osteguna. Bai. Eta Vitali eta biok hemen, beste bihar zetakin. Hori da, bisa etorriko gara. Agur.